Eskualdean dauzkagu osasuna eta gizartearekin lotutako bi ziklo, erdi mailako bi ziklo. Menpekotasunen egoeran dauden pertsonendako arreta eta erizaintza zaintza osagarriko erdi mailako zikloa. Daukagu Aretxabaleta, Bergaran eta Arrasaten. Bi ziklo hauen arteko ezberdintasuna da erizaintzako zaintza osagarriak osasunakin zuzenki lotuta dagoela eta menpekotasun egoeran dauden pertsonen arretako zikloa zuzenki dagoela lotuta menpekotasun egoeran dauden pertsona. Izan leike hirugarren adina, ezgaituak, pertsonak zaintza berezia behar baldin badabe, hortikan lotuta dagoela. Gero irakasgaiape oso ezberdina dira. Erizaintzako zaintza osagarrietako irakasgaiak zuzenki lotuta daude zaintza teknika bereziekin, ospitaleko teknika bereziekin, eta bestea gehiago lotuta dago autonomia lantzera edo menpekotasunean baldin badaude hor laguntzak eskaintzera. Erizaintza zaintza osagarrietako funtsak ospitaletan egiten dutena da higieneak, oheak egin, elikadura, mobilizazioak, oso zuzenki asistentziala direnak. Hotz kliniketan ere bere zaintzak egiten dituzte. Eta menpekotasun egoeran dauden pertsonen arreta da autonomia lantzera. Egiten dituzte olako prozedurak, baina beti ikusitza pertsonak aldaben neurrizan horrek eskaintzera. Bihar baldin badaue uneko una, eskainiko txu uneko una. Bihar baldin badabe gutxitxu hau, autonomia hori mantentzeko bidea. Erizaintza zaintza osagarriko ziklokoak zuzenki bideratuta daude ospitaletan eta hortz kliniketan lan egitera. Hala eta be egin aldute zahar-egoitzetan eta holako instituzioetan. Eta menpekotasun egoeran dauden pertsonen arretak egiten dute hirugarren adinekoen instituzioetan, ezgaituen eguneko zentruetan, etxez-etxe zerbitzuetan, holako beste menpekotasun egoeran dauden pertsonen instituzio ezberdinetan. Hauek erdi mailako ziklo bat egiten dutenean, goi mailako beste edozein ziklotara sarbidea daukate. Beti gero irizpide batzuk egongo dira, baina menpekotasun egoera dauden pertsonen arretako goi mailako zikloak izan aldira adibidez haur-hezkuntza, gizarteratzea, genero berdintasuna sustatzailea eta hori gizarteratzeko zerbitzuetako goi mailako zikloetako jarraipen edukiko zeben. Erizaintzako zaintza osagarriak beste osasungintzako goi mailako ziklo batekin batera joango ziren. Eta hauek izango ziren hau eta hortz higienea, diagnostikoarekin, proba diagnostikoekin zerikusia dauken goi mailako zikloak, osasun dokumentazioekin zerikusia daukaten goi mailako zikloak, beti osasuna daukote ardatz erizaintza osagarriko erdi mailako zikloa.